Askotan galdetzen dutelako, mago bat noiztik, nola sortzen den mago bat, edo noiztik zaren magoa, eta nik broma hori esaten dut, beti jaiotzetik edo. Beti da nik gogoratzen, egia esan, beti da nik gogoratzen dut neure burua karta batzuekin, olako txikitatik, orduan, bai, hori broma bat. Hombre, noski, nik magia borraz neukan, noski, neure generazioako, eta ondorengo eta aurreko ume guztik bezala, olako kutsa bat neukan, magia borraz numero 6 gogoratzen, orain daukat. Eta horrekin hasi, noski, eta gero baneukan beste bat magia borraz izan beharran, pixka eta hundiagoa zan, eta Tamariz magoa ezagutuko duzu, oso gaztea bazarete igual ez, baina Tamariz magoa ezagutuko duzu, eta horrek bazukan olako kutsa hundiago bat, eta horria truko serioagoak, azteko magia bat zan, zan magia zetzekien entzako, baina Tamariz zan, etzan ja magia borra zan, Tamarizek sinatutako kutsa bat, eta horrekin ja nik gogoratzen dut hori bai izan zela nola ate bat, ezta, mundu... Eta humorea oso gauza serioa da ere, humorez gauza serio asko esan daitezke, nik uste gauza serioak esateko modurik onena dela humorea gainera. Eta neure generazioako eta aurreko, esaten dudana, eta hainbat aurreko magok ere, Tamariz izan dugu nolabait gidari edo maisu edo ez dakite nola esaten den eredu. Eta, karo, Tamarizek eredu hori, magia eta humorea uztartu, eta Tamarizek, Tamariz ikusterakoan esan duzu, ze mago ona, baina zelako barrea bota ditudan ere. Eta pixkat, bere eskutik ikasi dugun guztiok badugu kutsu hori. Tamarizek egin zuena ikaragarria da, eta nik uste jendeak ez dakiela, ez duela, hemen oso ohituta egon ginen, garai batean, gaixoa ja nagusia da, ez du telebistarik egiten, baina garai batean telebistan oso ohikoa zan Tamariz ikustea, eta oso ohituta geunden, txan, oiu horrek da piura horrekin, hori, zuk esan duzu, ile luze horrek, eta txaleko gorria, eta gaizki jantzita. Bera hasi zanean magia egiten, bera 18-16 urtekin hasi zenean magia egiten, magoa zan tipo bat elegantea, ondo jantzita, oso elegantea, biboteakin, ez dakiz zer, dena de ustez koja una karta, de repente heltzen da tipo bat, tximaluze bat, frankismo garaian. Gaina Tamariz, rojo, Tamariz da oso eskertia eta horren oso kontrakoa. Diktaduraren kontrakoa noski, eta oso eskerterra da. Eta, karo, garai hortan oso apurtzaile izan zen, frakez jantzita atera mago bat, edo de repente tipo bat, oiu egiten, bakerotan, olako txaleko batekin, eta gaur egun ja horren ohituta gaude irudi hortara, normala egiten zaigula Tamariz horrela joatea. Baina garaian izan zen, kriston estanda, izan zen oso apurtzailea. Eta hori zor diogu Tamarizi, eta ez gara konturatzen irudi hori berak sortu zuela. Bai, nik egin nuen urtebete ingenieritza, ingenieritza teknikoa, ez dena existitzen, perito. Eta UHS-ak bezala, ez dira existitzen ja. Eta urte hortan ikasi nuen zer enuen ikasi nahi. Nahiko ikasi nuen urte batean, urte bat egin hori eta hau ez da niretzako. Eta ikusentzunezkoak horri bai ikasi, egin nituen eta badaukat diploma bat esaten duena ni ikusentzunezko komunikatzailea naizela. Ez dakiz zer esan nahi duen horrek, baina behintzat, bukatu egin nuen. Eta ikusi behin zirko batean. Nik garai hortan ja ikuskizunak egiten nituen, herri joaten nintzen, orduan karrera bukatuta, zuk ezakit, medikuntza egiten duzu eta medikua zara, edo arkitektura egiten duzu eta arkitektua zara. Ikusentzunezko komunikazioa bukatuta eta ez zara kasetaria, ez zara kamara, ez zara ezer. Gauza asko ikasi dituzu, baina ez zara ezertan espezializatu. Eta nik, magia egiten nuenez, magia egiten jarraitu nuen, ez zan izan aukera bat nik, orain magoa izan nahi dut ez, nintzen ja aurretik orduan, karrera bukatu, tramite hori egin, dokumental bat egin nuen, magoen inguruan, eta jazta, eta magia egiten, hasi ez, jarraitu nuen. Saiatu egiten naiz. Ni nire burua magotzat daukat. Hori, beti askotan olako elkarrizketetan edo aurkezpenetan, da esaten dute, idazlea, direktora, ni magoa naiz. Ni magia ez dakit eta magoa naiz. Beste guztiak egiten ditut, egin izan ditut, baina ni magoa naiz, ni badakit karta bat asmatzen, ez dakit besterik egiten. Beste guztia gustatzen zait eta inkietude hori izan dezaket, baina errespetua handia diet hori benetan egiten dutenei, ni horien lanean sartzeko bezala. Ni naiz pixkat intruso bat sentitzen naiz batzutan antzerkian edo lako bestetan, baina gustatzen zait noski eta egin izan dudanean saiatu naiz errespetu osoz egiten.
baina bai, bueno, inquieto, bai, gustatzen zaizkit. Nik hori izan zen egin nuen dokumental bat, justo lehen komentatu duana, beka bat eman zidaten Bilbao Arte Fundazioan, eta dokumental, hor justo, karrera bukatuta, eta ni nengoen pixkat, hor, uten zitzaidan pixkat kresta, ni nengoen pixkat Aserre Unibertsitatearekin beti dena oso mugatua zarako, eta egin behar duzue, hau, eta oso hertsia, eta ni nahi nuen pixkat, estanda egin, ni nahi nuena benetan egin, orduan, beka hori eman zidaten, primerako beka izan zen, dokumental hori egin nuen, gainera, esaten zidaten beti, ikusi ze lehiaketa dauden, gero lehiaketetara aurkezteko dokumental, enun begiratu ezer, ez. Neurria, pues, ateratzen dana, ez dut mugatu nahi, 20 minutuko izan behar du, porque lehiaketa honetan 20 minutu, ez nuen ezer begit. Nahi nuena zen, benetan, aske sentitu eta egin, gorputzak eskatzen ziena. De hecho, 31 minutu irauntzen ditu, dela, neurri bat, txarra, porque batzutan eskatzen dute 30 baino gutxiago, edo gero ja ordu bete baino gehiago, eta nire esan 31, komertzialki oso gaizki egin nuen. Eta, de hecho, YouTubeen dago ikusgai, dokumentala, zabalik dago ikusteko, eta gaur egun niri lotxa pixkat ere ematen dit ikusta, garai hortan ni pentsatzen nuen nintzela, ez dakit, dreyer bat, edo ez dakit, olako zuzendari super mistiko bat, eta orain ikusita pixkat lotxa. Baina, bueno, urte horietako Imanolek hori egin nahi zuen, eta jazta, pues hor dago. Eta baita ere, daude ikusteko, kriston dokumentazio lan egin nuen, daude klip batzuk ikusta, bertan bakarrik ikusi daitezkenak, ez dauden, badago grabazio bat, ETV-ko lehenengo urteetan egindakoa, Ayerdi magoarena, Ayerdi izan Elgoibarreko mago bat, Espainia mailan izan zen lehenengotarikoa usoak agertarazten, hori oso ohikoa. Bueno, ja ez da horren ohikoa, ja animaliekin magia egite ez dagoelako oso ondo ikusita, baina, bueno, berak, horrela usoak ateratzen zituen, 8 batekin, eta, karo, horren euskalduna, no? 8 bat, tin, toma, uso bat, tin, toma, beste bat, oso bitxia da ikustea, eta hori bertan dago ikusgai. Claro, hori izan pixkat islatu nahi nuena, ezta? Ni magoen elkartea badaude, hiri bakoitzan badago magoen elkarte bat, ni Bilboko magoen elkartekoa naiz, eta ni askotan batzarretan edo batzen ginenean, beti entzuten nituen ezagutzen ez nituenen izenak. Pues Ayerdik egiten zuen ez dakizer, edo Ignacio Grasak egiten zuen ez dakizer. Eta pixkat eta zelako pena nik ez ditu da mago hauek ezagutu. Orduan, hori izan zen pixkan motorea, abian jartzeko motivazioa hori izan zen. Eta horren galdetzen hasi nintzen, entrevistak egiten. Homen inportatea direla nik uste baietz, ez du zertan esan behar humorea egiteko beti kritika batekin joan behar denik, ez da alderantziz ere, baina nik lehen esan duguna, ez da, humorearekin nik uste gauza oso potenteak esan daitezkela, eta batzutan gaur egun badirudi hori denak haserretzen direla edo ofenditzen direla zozer esaterakoan, hor gaude momentu batean badirudi inoiz baino gehiago, ez da? Nik uste beharrezkoa dela, eta barre egiteak ez du esan nahi nik hori gutxi ezten dudanik, baizik eta adierazi nahi dudala horrekin zauzer gertatzen dela, ez da? Nolabait palestran jartzen dudala hori, eta ez dakit, baina gaur egun dagoena da bozgorailu oso handi bat dena sare sozialak direla. Nik uste garaian igual berdin ofendituko zirela, baina ez zeukaten bozgorailu bat. Porque gaur egun interneten zeuden norbaitek tweet bat jarri edo ez dakit, olako plataforma batean oso erreza dela zarata egitea. Eta nik uste egin dagoena gehiago dela autozentzura, artista batek edo publiko aurrean lan egiten duen batek, bere burua galdezka jartzen dut, eta hau esaten baldin badut eta Twitterren jartzen baldin badute, eta dela autozentzura bat dagoena, nik uste, gehiago. Bildurragatik, gertatuko den bildurragatik, eta hau esaten badut, igual ez du gehiago lanik egiten, edo enabe kontratatzen, edo followerrak galtzen ditut, eta gaur egun, produkzio batean sartzeko behatzen dizute zenbat follower dituzun, oso garai arraroak dira. Ez dakit, ni behira, hemen zirku klasiko bat, tradizionala, zirku honetan ni beti esaten dut. Egiten dugun ikuskizuna niri ikargarri gustatzen zait, eta parte izate asko gustatzen zait, delako oso benetako, egiten duguna behar bada inorrez da harrituko ez duelako ikusiko inoiz ikusi ez duen ezer, baina ateratzen denean jendea, posez zoratzen ateratzen da, orduan, da, como behira, klasikoak beti egin danak ere oraindik bigentzia du, oraindik gustatu dezake, orduan, alde horretatik nik uste jendeak ilusio hori behar duela, ez da, edo
entretenimendua edo ilusio hori, edo ez dakit, askapen puntu hori, ez da, hemen, etorri, ez zait asko gustatzen asko esaten dutena, nire lana da 2 orduz jendeak bere arazoak ahaztea. Ez da ahaztea ere, da, gogoraraztea, ondo pasatza ere, merezi dugula, ez. Polita hori, Nik esango dizuet, urduriago jartzen nazela, zirkoan lan egiten dudanean, beste ikuskizun, ni bakarkako ikuskizun bat egiten baldin badut, ez dakit Abaltzisketako plazan, adibidez. Hemen ez dakit niretzako baduka beste rito bat, beste, ez dakit, publikoa ere, publikoa singuratuta zaudenez, publikoak aurrean duen beste publikoa ikusten du, orduan ere kontagiatu egiten dira, eta horrek barre egiten badu, nik ere barre egiten dut, eta hemen sortzen da giroa ezin da beste donon sortu. Niretzako ere, ni urduri urtetenaz ez zenatokira. Noski nabaritzen dela, askotan hemen irteterakoan esaten dugu, gaurko publiko, lehen esan dudana, sortzen den giroa publiko, hombre, gure partez eren bada, noski, baina nabaritzen da, goizago egiten ditugun emanaldietan adibidez, ume gehiago egoten direla, normalean kaotikoago izaten da, umeek zarata gehiago egiten dutelako, edo oso txikia direlako, edo komunera sartu urten asko egite dituztelako. Helduak etortzen direnean, gaueko edo arratsalde azkenengo orduko ikuskizunetan, giroa bereziago izaten da, publikoa isilago dago, atentuago dago, oso polita da adibidez egonaldi luzeak egiten ditugunean, lehenengo emanaldietan beti ume gehiago etortzen dira. Baina bigarren o hirugarren aste bat egiten baldin badugu, ikusten duzu nola publikoa heldutzen doan, ahokoa esan duelako, ez da umentzako, ikuskizuna ez da umentzako, etorri, aitita mamak etortzen direnean, hori ikaragarria, mama batek esan zigun markinan, nik 10 urte nituenan ona ekartzen zuten zirkua, eta geroztik ez dut zirko bat ikusi, eta etorri izan zirkura, eta 60 urte pasatu ditu zirku bat ikusi gabe, bere herrian, bere herriko plazan, eta derrepente 60 urte horre pasata, berriro zirkura dator, eta euskaraz ikusten du emanaldi bat, eta emozionatu egiten da, eta hori niretzat, ikaragarria da. Nola ezitu behar diren umeak, porque ume batek adibidez ez dakit txalo egin behar denik zer gustatzen zaionean. Hori nik askotan abaritu dut, nik baldin manoa plaza batera eta umea bakarri baldin badaude, nik magia bat egin, tatxan! Txalo egin behar dugu, eta txalo egiten dut, publikoa ezitu behar da, eta umeak noski ezi gabe daude, ez dakitelako hori, azkenan konbentzio sozial badalako, zer gustatu eta txalo egitea konbentzio sozial bada. Konbentzio sozial bat da, baina badatorrena, barruan dugun tentsio hori hausteko modu bada txaloa, ezta? Edo zuti jartzearena, adibidez, edo futbol partidu bat ikusten zaudenean, gol! Altxatu egiten zara, hori ez da ezitutako zeozer, hori da zeozer barruan dugun hori. Eta hori antzokietan, edo zirkuetan, edo ikuskizunetan, adierazten da txaloekin, ez? Orduan, pixkat, zerebralagoa da, edo pixkat, ohitura gauza bada. Orduan, umeek behar bada, adierazegi dezakete gehiago txalo egin gabe, oihu eginez, edo ez dakit, hemen postpolori globo bat egora joaten zaio, berak nahi gabe. Orduan, hor umeek barre egiten dute eta seinalatu egiten dute, eta hori benetakoagoa da. Baina helduek ere, txalo egiterakoan, nolabait ezitu egite dituzte umea, jakiteko, begira, orain, hau bukatu da? Latza da, momentu hori gertatzen da, noski, azkenean, hemen emanaldi asko egite ditugu, eta behin bitan faiatzea, faioak eta faioa daude, baldin badauzkazu karta batzuk eskutan, da erortzen zaizkizu, batu eta jarraitu dezakezu, baina ez dakit. Baldin badaukazu karta bakarra, eta zure karta bosteko pika, bai edo ez, zazpiko bihotza zen. Eskerrik asko, beste bat ingo dugu, batzutan ez dago irten biderik. Badago frase bat, esaldi bat magia nire asko gustatzen zaidan, eta da, publikoak barkatu dezakela faio bat, huts bat. Baina ez duena barkatzen da aspertzea. Horrean, zu, momentu horretar arte, ondo eraman baldin baduzu, jendea ez da aspertu, eta jendeari gustatu baldin bazaio egin duzuna bertar arte, barkatuko dizu, eta jendeak ulertu dezake, faio egin du. Eta mari dudari gabe, eta pilo bat, azkenan magoak gara magia kontsumitzaile handienak. Pilo bat topaketetan pilo bat magia ikusten dugu, orain YouTuberekin pilo bat mago ikusteko aukera dago. Lehen, ni hasi nintzenan YouTube, oraindik badirudi abuelo zebolleta, baina ez zegoen, nik 14 urte nituenean ez zegoen YouTuberik. Eta, magoak ikusteko, telebistan mago bat azaltzen zenean, nik grabatzen nuen bideoan, orain dauzka bideo horrek grabatuta etxean. Eta horrek behin eta berriro ikusten genituen, edo ikusten nituen, ezta? Orduan, horrek ere balio bat ematen dio, gaur egun oso errez dalako edo zertara heltzea. Eta horrek nolabait balioak entzen dio.
Eta ni azten nintzena, baina txuet, Tamari zen bideo horrek ikusi nituen, 30 aldiz, ez dakit, astebururo ikusten nituen, ezta? Tamari dudarik gabe, niri asko gustatzen zait adibidez, nik mago batez asko ikasi nuen, hemengo mago batez, oin dela gutxi hiltzan gainera, gizon ja heldua zan, Fred Kaps magoa. Berak Jesus Etxeberrik izan zidan, ni triste nagoen bakoitzan Fred Kapsen bideoa jartzen dut eta pasatzen zait tristura. Eta Fred Kapsan tipo bat, mago klitxe bat, elegantea, frakakin jantzita, oso dotorea, oso guapoa, una sonrisita de pícaro, ez da, eta holako kartak, eta kartak agertara, oso magia klasiko egiten zuen, baina oso ondo. Eta bera, ez da referentea da, asko gustatzen zaidalako egiten dudana, baina ni ezin dut bera izan, hau da. Hor daude bi klase referente, ezta? Asko gustatzen zaizuna, baina ez duzuna eredutzat hartzen, oso ezberdinak garelako, tipoak 1,80 m neurtzen zuelako, elegantea zan, guapoa, ni, en fin. Orduan, ez gara perfil berekoak, ezta? Baina noski eredu bat bada. Errezagoa da sekretua aurkitzea, bai, errezagoa da, dudarik gabe. Baina, karo, hor dago ere, nik badukator asko pentsatzen dute, sekretua jakinda, sekretua daki, baina jope, nik ere badakit biolina jotzen. Badakit nola jotzen den biolin bat, hartzen da biolina eta horrela egiten da, baina nik ez dakit biolina jotzen. Ni jakin dezaket nola egiten den zer, baina ez dakit egiten magia munduan esan nahi dut. Orduan, oso bi gauza ezberdin dira, jakin nola egiten den edo egiten jakin, ezta? Orduan, alde horretatik ere, sekretuak eskurago daudela, baina horrek ez dio kentzen ere meritua egiten dakienari. Eta ez du ere magia apurtzen, porque azken finean nik badakizkit magoek nola egiten dutena, eta magia kontsumitzailea naiz, eta magia ikuste asko gustatzen zait. Orduan beste gauza batzu ez disfrutatzen dut. Bai, hori ematen da, baina aldi berean, ni badaude bi mago, oso estatu batuetan oso famatua direnak, Simpsonen kapituletan atera dira, estatu batuetan dira, ez dakit, hemen, ez dakit, oso famatuak, ez dakit, Buenafuente bezala, ez dakit, gehiago, ez dakit, Messi bezala, oso famatuak, Penn and Teller dira, bi mago. Esaten dizuedana, Simpsonetan agertu egin dira, oso famatuak. Eta horre biek trukoa erakusten dizute, bira, hau egingo dugu horrela. Eta gainera, egin aurretik, ez dute egiten trukoa eta gero saltzen dizuen hori ditu. Ez, begira, hau egiten da, horrela, orain egingo dugu, eta egiten dute. Eta ez du galtzen. Eta gainera nik uste dut publikoak baldin badakela da, nik musikaz ez dakit ezer. Eta nik entzuten baldin badut, La Nocturna de Chopin, ez dakit zer, gustatu altzait, eta entzuten dut, eta, politia da, jazta, ederra da, punto. Ara, pianoa jotzen dakien batek hori entzuten dut, baina, eske, aquí ha pasau ez dakit, de la quinta octava ala no seke, atzamar batek, kruze batekin ez dakit, hori oso zaila da, eta nik hori ez dakit baloratzen, zergatik ez dakit alako musikaz. Horrean nik magik ikusterakoan, publiko normal batek baloratzen ez dituen gauzak baloratu ditzaket. Eta publikoa gauza horrek baldin badakizki, baloratu dezake bestera batean. Horrean nik uste zeuzer benetan baloratzeko, jakintza minimo bat eduki behar duzula. Horrean hor magiak badauka, ez dut esaten sekretuak esan behar direnik, baina irakurketa biekin ados nago. Orduan hor pixka ni zalantzan nago, ez dakidala zein importantea den trukoa ez jakitea. Eta hori, magia topaketetan asko gertatzen da, magia topaketa daude eta lehiaketak egoten dira, eta lehiaketa horretan publikoa magoak izaten gara, ez dago kanpoko publikorik, lehiaketa bat pribatua eta parte hartzen dutenek ikustu dute, eta kongresu hortara joan dago mago guztiak. Eta oso erreakzioa arraroak sortzen dira, porque txalo egiten da magoak trampa egiten duenean, ez trampa horrek lortu duena erakusterakoan. Horrean ez como, hala! Eta horrendik igual ez da zer gertatu, baina karo, guk dakigunez momentu horretan egin duela trampa da, jo, eso ondo egin duzun trampa, ez, baina hori ez da txalo inbehar da txalo trampa hori adierazten denean, zer gertatu den adierazten denean, eta hori oso politi izaten, oso bitxia izaten da. Oso arraroa, baina, nik baneukan hor, nik magian historia asko gustatzen, zai, mago klasikoa eta hori guztia, eta nik baneukan buruan hori, tipiko bat dena, erditik moztu pertsona bat. Eta hori neukan hor buruan, hori egitea gustatuko litzaidake, baina da horren gauza tipikoa eta topikoa eta nire ikuskizun batean egiteko enuen ikusten. Baina hementxe, zirkoan egiten dut. Orduan hori izan zen, nire aukera, truko hori, nik uste hemen zentzua daukala, zirko tradizional bat, zirko klasiko bat, eta horren trikimailu klasiko bat egiten nik uste zentzua zeukala, eta hementxe egiten dut. Orduan hor, espinita hori. Bueno, apurtuko dut, hemen mundu osoa jarriko dut kontra, magia ez da umeentzat. Toma, magia ez da umeentzat. Osea, ume batek, hau ez dakit, ume hau ikusten baldin bazabiz, eman pause, ez ikusi hau. Ume batek gabonero tximineatik gizon bat sartzen zaio,
28 opari jartzen ditu, gauean, inor enteratu gabe, Euskal Herriko etxe guztietan, bera bizi da 12 pisutako etxe batean, 8. pisuan, ez dauka tximiniarik, berdin dio, olentzero bertatik sartzen da, eta 24 opari uzten ditu hor, eta joan egiten da, eta inork ez du entzuten. Hori magia da. Magoak zapi bat hementxe sartu gorria, eta hemendik urdina atera, hori mierda bada, bale? Hori da benetako magia. Orduan, magia da gauza logikoi edo ditugun hezkuntzarekin dator bat, helduak ezituta gaude, badakigu hemen zapi bat gorri bat sartzen baldin badugu, ezin dela urdina izan. Hori ikasita daukagu. Ume batek ere badaki hori ezin dela egin, baina bere munduan gauza askoz imposibleagoak gertatzen dira, zapitxo mierda bat hemendik sartu eta hemendik beste kolore bat ateratza baino, edo magoak esatea biko pika, pues bai, biko pika zan. Ulertzen, logikotasunari doa zuzenduan magia. Orduan, ume bat harritzea, oso zaila, harritzea bere logika haustea, esan nahi dut, oso zaila da. Ume batek ez daukalako garatuta logikotasun hori. Eta gari batean esaten da, errezagoa zala engainatzea, pertsona adimentsu bat, o jakintsu bat, edo inteligente bat, inteligentea ez den bat baino, inteligentea baduzkalako gauza horrek oso sartuta, oso barneratu. Jo, beira, ni magia ikusten badauzkatola bi momentu, bueno, gehiago izango ditut ziurrenei, baina haue bia dira orain dela gutxi gertatutakoak, orduan nolabait biziago dauzkan dire barnean. Eta bat izan zen Penn and Teller horrek ikusten, orain dela gutxi Londresen egon ziren, da joan nintzen Londresera ikustera, eta numero bat egin zuen euretako batek, eta da, bere numero klasikoan, nik bideoan pilo bat aldiz ikusi dut, baina hori izan lehenengo aldia bizian ikusten nuela, zuzenean ikusten nuela, eta benetan, jakinda zer gertatuko zen, jakinda, nik buruz dakit numero hori, baina hor ikustea, direktoan ikustea, zuzenean ikustea, benetan, bihotza geratu inzitzaidan, izan zen. Gainera, numero bat, musika gabe, ez du hitz egiten, dira, minutu bat irauntzen du, minutu terdi irauntzen du, oso laburra da. Minutu terdi isilpean. Antzokiak zeuzkan ezakit, 1500 jarleku, olako antzoki erraldoi bat. 1500 pertsona, isilik, tipo bat bakarrik ikusten, aizto batekin eta foko batekin, hori baino ez da numero da. Foko bat hemen, aizto bat eta lore bat, eta lorearen itzala, hori baino ez da. Eta minutu terdi hori ikustea, 1500 pertsona, isilik, izan zen, unkigarria benetan, hori ikaragarria. Eta beste momentu bat izan zen Marco Carbo da mago bat, ez dakit nongoa den, berak usoak agertarazten ditu. Eta bukatzerakoan, olako, papagaio edo kakatua, bitxo handi bat ateratzen du. Bitxo handi hori horrela hartu, botatzen du, 2 buelta ematen dizkio antzokiari egaz, eta itzuli egiten zaio. Ikaragarria. Horran tipuak agertarazten du olako, txori handi hori, botatzen du, 2 buelta ematen ditu, karo, denok gaude hola, gora begira, girudatuta, txoria joaten da magoaren gana, eta magoa dago bizkarra emoten publikoari. Bizkarra ematen dio, eta hemen jartzen zaio. Eta berdina izan zen, isilpean hori ikuste izan zen, hau da magia, hau da. Badakizu, sindrome de Stendhal da, esaten dute zer oso ederra ikusten duzunean, negarra egiten duzuela, olako geratzen zarela hitz gabe, ni 2 momentu ere goratzen ditut, olako ez dauka etitzik. Bai, orain badauzkatola, orain daukadan lehenengo, neure eskalan lehenengo egin beharrekoa da, urrengo jirako numeroa prestatu. Abuztuan aldatzen dugulako zirkuko ikuskizuna, eta abuztua ja da, orduan, ez dakit fetxak esan daitezke, baina, aldatu behar dudala, hilabete bat daukat, hemen barruan egiten duguna guztiz aldatzeko. Horrean, azkenengo emanaldiak ere disfrutatu nahi ditut, azkenean, orain egiten dudan numero asko gustatzen zaidalako, orduan ni badakit ja 3 asteko kontua dela, hemendik 3 astera ja aldatzen dugula ikuskizuna. Orduan, horrek ondo disfrutatu eta urrengo jirako numeroa prestatzen ari naiz. Orduan, hori bada neure egin beharretatik lehenengoa. Gero, egiten ari gara, 4 numero egin ditugu ja, 4 aldizkari bat, mago batzuk batu egin gara, Madrileko mago batzuk, eta mago batzuk batu gara, eta magiaren historiako inguruko aldizkari bat egiten dugu. Aldizkari, 6 hilabetero ateratzen da, urtean 2 ateratzen dira, baina nahiko potoloa da, liburu bat bezala, liburutxo bat argitaratzen dugu, 6 hilabetero. Eta hori maketatu eta diseinatu egiten dut, beraz, ikusentzunezkoak ikasi nituen, hori da bestetako bat. Eta badaukadan hor beste proiektu bada magia editorial bat egitea. Argitalpen batzuk egin, liburu batzuk ateratzeko, aldizkariak ere horretarako indarra eman dit eta gustatzen zait egiten duguna, eta orduan hortik tiraka ere,
lagun batzuk badaude hor liburu batzuk idazten, da horrek argitaratu nahi ditu. Oso ondo ordaintzen dutelako. Oso ondo ordaintzen dutelako, ikaragarria. De hecho, beste karpa bat erosi dut ordaindutako, eta sobratzen denarekin Porsche bat. Eta hortaz aparte, bueno, ez dakit, ni beti gustatzen zait olako gauzetan kolaboratzea, eta azkenan ere kamera aurrean jartzen da, ni bakarrik horlako gauzetan, batzutan ez dizkigu gure buruari galdera horiek egiten, da beste norbaiten aurrean galdera horrek erantzutean ere, proiektuena, begira, orain arte, neukan horren argi, begira, eskegia da, hiru atal horrek dauzkat hor egin beharrak, eta neukan horren garbi, eta derrepente hori hitzetan jartzerakoan, niri ere balio dit. Eta gero aparte, ez dakit, ni Bilbokoa naiz, Bilbokoa izan da ere, ez dakit hor oso gertu sentitzen dut olako proiektu bat, eta ez dakit, orain alaba bat daukat, 3 urteko, piba gustatzen jako itxasadarra joatea, beti aitatxu begira, ura jarri, bai, eta ez dakit, nolabait oso metaforikoa da, ez da gora eta bera egiten duen ibai, ez dakit. Eta baita ere Bilboko transformazioaren iturri da, ez da, lehen berdea eta busain txarrekoa eta orain badire iturra eta guzti pasatzen dena mendik, ez dakit. Transformazioa da, eta magia eta transformazioak ere lotura hori dauka, hori begira pentsatu egin duen,